Bueno, honen hasiera izan zen pixka bat hori, anabasa kausa, ezkenekien zer egingo genuen, eta gero, gauza batzuekin gelditu geha, beste gauza asko galdu dira bidean, eta, saiatu geha pixkat orden bat ematen horri, ez? Eta, hortik datorre izen burua ere, bai. Zuri goain galdetzen behizu eta zein behar dezu, zer erantzungo zine? Ja. Hombre, nengo gauza da, ez dakite, baina, igual ez dute gilegi edo itzegin nahi horri buruz. Baina nik uste jendea sartzeakoan harritu ingo dela. Harritu ingo dela, baina forma, pixkate forma desberdin bat ikusiko duelako, sartu dela. Joera estandarretatiko aldentzen dan zerbait da? Forman hori ikusten da, antzokia, pixkat desberdina, jantzi edo erantzi, esan, jantzi dugu estera batean, bai. Bai. Ondo, Eta gero hortik aurrera, ez dakit, ez dakit, igual geroko galdera da, baina, sketch edo eszena batzuk landu ditugu, saiatu geha, koherentzia bat ematen, gero, testu batzuk, elkarren artean badakate koherentzia, zein da liburu beratik ez, ateratakoak. Hori, puzzle bat, azken zinean puzzle bat da, baina nik ustete puzzle horrek arila edo koherentzia edo badaula, ez?